una gaiztoak diana. Bai. Ba, hoietakoak zauden jendea hartzen naizen, jolas hasierakoa da, ez da spoilerra. Eta kristal batetik ikuste dituzu, ez zu sotana baten zaude. Eta poligrafat hartu nuen eta fuck the police idatzen nuen baten atzean. Eta ondo idazten zan. Zean, ezo e bilar eramatia okulusa? Ba, nire guztako gaten probatia. Portatila tira alkoik? Bueno, okulusa bakarri. Ah, bale, bai, egile, bera. Eta portatiak, zera daka, mila eta iruro hori badaka, oza, tiratzegu. Ah, bueno, bai, orduan zerbait ibiltzeu, bai, desde nago. Oso, Alex ere tiratzegu. Tope. Ba, ni batez be, Alex probatzia posible baldin bazan, hori, ikusteko diferentzia... Portatian ez dakat iztela dut, Ah, bale, bale. Damian, notadetena da, VR-ean, gurean, diferentzia handia daula argi askokin. Nik jartzen dut goiko argia, handi argi potente bat. Horrek bastante mejoratzen du trakeo bat. Berua galanta, ez? Udan. Ez pentsau argiakin. Berua gehiago izaten da kaskoak euki eta... Hori hori dana batera esatu. Jo. Neri altura bekostatzen gaten asko. Azten manitzen jasutxea jokuan, buah. Ezin. Kenji, ikusi dezu kodea zein dan? Bai, ez da. Be. Justu zan eta hor dutxe sartu. Ja, sartzen ari nintzen eta... Bai, lase. Ez que itzeiten ari nian da pentsat, ostra, bauteak ikodea zen da. Bale, bala, derreman eta gero... Bai. Segitu nengo txat. Ari etortzen danerako, erbixia ja eliminauta gare. Naka, hori nengo aragu bakarrik edo ez. Bai, oin amarro bakarrik, hori da. Ah, bai? Bai. Bueno... Bale, gure zerruitzaria da, hau. Hau eskasa, duen. Duen, oso evidenti esango da, ez, azkena geratzea. A ber, butanero nondo. Mira, atzetik, Iker, atzetik. galaipa okat aurrean, justu. Ui, atein da. Joketi botait. Abai, A ver, eskusa. Lagako dutu irabazten, tranquilo. La hostia, tío, ya. Y ese vídeo es hostia, Le lengo... Serio, es Andía que lo meloía, joder. Andía, que son uke. Va, venga, forma... Meloy forma. Ay, meloy forma, güey. Minecrafteko meloía, besale, izango da, Arduan. Andía, Dana. Sí. Ah. Bueno, unido, va, ni no hay agarro tachero. Ah, la cosa se ha cerrado. Vuelve total más tarde, o sea, sube bukatu arte sin det. Cago en la leche. O sea, sabe tela kotena correna gaio andan ni PlayStation ya, ¿sabes? Es dago korrika aiterik, ¿es? Hau da normal. Es la normal para cargar la Beli. Ya os data. Bueno, ni es que gare clasificatzen dia, ¿eh? Animo bigen. Patrillao. Ahí está. Porque vale. Miguelera. Justo. Onena falta. Hor, hartu dezute jolasa Payday. Daola gratis hain Epiken. Ez. Ah, bai, hartuko nahan, no, orduan, fijo. Steamen. Ah, Killing Floor banukan. Eta bestia da Payday. Jo, ez dut eztu dugu. Payday, zeuan? Bai, gratis dago ara indikan ere. A ver. Payday bi, bia. Hartzeko. Zer falta dela hartzeko? Dago, Payday. Epiken jokoa. Epikeko dendan, eh? Doan... Ah? Baina nik guztan ditzot... Ez da Payday, azte unkoa ez da. Osa, Kill Floor, bai. Vale. Hori nire baneukan. Zein barko da hemen? Nire senten zer enbiarra, ne? Ez... Bato bat emakkatu dago. Bi talde zaretez. Botoia zapaluta azten dira Eliziak martxan, ez? Bai, eta salto egiten badozu, eramate zaitu erxera. Ah, bale. Botoia zapaltzen daena puntua. Bale. Era ontsek, Kenji. Hala da, kibuze koloretakoa garen. Idea, osea, galdera ona. Ez, Kenji jetxibe hartzea puntua diteko. Ah, ja, jalo, kolori. Botoi hori eman barko zaio. Hori da. Ah, botoi horiari eman. Zin da botoi hori da. Horia, osea, ez beti dago bat horia ingo dana. Bale. Egin bat jema diozuna, urrengo jartzen da. Bale. Dorde ikusten da, adigatzen da. Baina, zemartzen degaude, zenik. Baten bat, urzinketan dabil, badakizena.
Ni naiz, eta kiena ez, baina... Baina ez dut ikusten inor gehiago, zama jende gaude hemen. Ni beste bat egat nahi bakarrek. Bai, bi izan. Ah, eski irla desberdin edaz, oza, plataforma des. Ah, eta orduan puntuatzen dau, karo, bat baten kontra, eta talde bat, karo, eta puntuatzen zoi azte, taldeak. Vale, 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 vale. Ah, vale. Ose, haitxe gartze jat arridura ikurra talde batean. Hoi da, zein da eliminatuko da, no. Bai, bai. Ostea, ba, moitzen nahi da, eh? Alde batea eta bestea. Ja sta. Hori atalera. Ah, bale, nire taldean urdinak irabazten, zebizten. Ba, Errazkin, Galaifa eta Lander. Lander, beti finale egatzea zehaz, eh? Ostia. Eta gero beti galdu. Ja. A ver, zein da Lander, zein da Galaifa. O sea, Galaifa badakit, butaneroa. Baina... Tabuladorari emanda ikusten dira izenak. Ah, bale. O eskerreko gatilloa. Mandoakin baltzen. Ah, bain digan ez da finala. Ah, aurreko, Iker urtuen dalako, segurunik. Aurreko hame barriñe pastetai akun. Hau dinberti garria da, pista hau. Gertu hemen, ze lehenengo biak klasifikatuko ia, eta gero bat baten orka. Ha, esin dugu jolaz. Aurrekoan batzutan bugeatzen zen, eta amendike, ez, behira, oine bai, iru klasifikatzen dira. Ah, bueno, gato. Zin bako, hemen? Ba, hemen, ondo pasatu, hemen. Irabaziko, zuen. A ber, denbora dago berez, baina errezaiatzen zera denboraz. Ja, baina bat eliminatuko da, no? Ez. Iruro pasatzen zeate. Ah, irurok. Bai, ze, Iker... Ah, vale, kualizai zin. Vale. Iker esker. Estrategia. Bai. Gala ipakien adostu da, es? Hombre, ahi. Enfa. Bai, ze, beharko dut. Oso atzen diruela. Ni nago streaminga ikusten eta Landerrek hemen buruz daki zirkuitoa edo zerbait. Bueno, Landa de bigarren ikote, da? Bueno, oin bingen gizako da, bil, baina. Oin bingen, venga, butanero, salto, venga. Jolin. Zalatik butana. Abai. Abai. Bai, neire, bai. Bai, igual da, hori, hostira hartzaldi da la gente pila da, bil, da. Amaitu arte ez dute berrego. Pero... Esto usted me río sartzen. Bai. Streaming etik ikusi behar. Neire lagak intzi joan gaur. Naharitu. Igual salak... Kolapsatuta eukiko dituzte zerbitzera ez eurazkita. Oh, hau gorrotot. Ez da finala hau ganen. Bueno... Oen bi pasako jaz eurazki. Oh, pinguinoan. Ah, pinguino bakarra. Eta zin marko da hemen? Pinguinoa el... Pertsonak eusteko bezala, pinguinoa aldu berdezu. Eta euki. Behean da hol. Bai, eta nola egiten dira pertsonak, ere? Eukitzen dezun arabera, eutzi pertsonak eusteko gora. Ni gatilloak. Ea, tu hartzen horre, eskerrien bingen, nire goitzen agatzen gatea, adibidez. Atrapar pinguinoa gartzen zen. Eta... Ah, bai, jode, mai usekin. Jode, bueno. Oh. Ja, Lander klasifikau. Landerrei pinguinoak entzeko inberesio, Landerrei heldu. Landerrei eltzeba jozu... Eldu tauki. Eskapatu hitu zaio. Ebotekin eltzen da? Errebi... Sigreko maius, ez? Errebi. Eko ordena joan. Ez? Ez da, hau. Ez que ez dut urertzen marrezki hori zer den. Ah, kontrol. Ez. Azko gerturatu hartzea, bingen? Bingen, alde... Baina, besoak... Ez maius da. Alte felau. Ondoan jarritaretu eta repatzen eta. Ahi, Markoa zapalduta izan. Bai, bai, zapalduta gutu ezo. Jo, bale. Eta gabe felau zapaldu, eta kristo. Ja, igual te klauen inkomodo hori, eh? Se, dezer oso gase. Bueno, nik ez dut izan segundu bakar bat, eh? Zein da edaka? Zein da edaka? Landerrek... Lander klasifikatua. Ez, Errazkin izena, bai. Ah, Errazkin zan? Bueno, bingen. Ojo, Oain Lander. Jode. Oain bai finala. Baina, finala bin hartien, be, ez da emozionantina, eh? Emozio pixkat. Eta, abertze final tokatzen, bestela igual ordu erdi gauten hemen.
Bai, badan, zera... Hexagonia bat, bi pertsonen artian... Hori da. Lasterketiz, emaz. Ez da finala. Ez, benetan. Horren bugien, gara, do. Bestela ipiniten du ronda final. Ba, bugien da, edo, ez da, ze, hau jo, ez da, normala. Nik uste bogeatu iten da. Ezin da erabak izen bate pantaiatara egin, ero? Ez, uste ez ez. Ja, eski jartea bi jokalarirekin. Hemen, ama jokalari eta bi... Jolazten? Jokatu... Az... Bueno, azkar baino lasai eta... Mapa hau ezatez, eh? Ai... Epa! Landerre... ze ikusten dut. Bueno, Landerre o partida. Noizan ben lageaz. Lagazoak. Igual da nire kontu, eh? Ni interneta da ez da, me marabiesen da, eta... Zuzeneko gana... Ez... baino errazkinak ikusten dut orduan, zeurazki zerbitzaria dia. Ah, bale. Baina, hombre. Galtzen baduzu Lander badukazu. Aitzakia. Ai, ai. Bueno, lehenengo baina, garen ditxo txak. Tengo dugu orduan urten eta amaitxun dugu gonegaz. Amaitu. A ber, urrengoa ja finala bat nima da, bai. Hori da, hori da. Ez ba, finala bat era, bugeatu indala. Ha, txarren hau itxaren aldiz da, eh? Ronda bat dibestera esan gaden poera tardan da, ben? Uf. Jo, nahi ez zetela utzi jolasten. Nago hemen. Ha, bai nikan karrera da. Ha, ateatzen gau ez dela. Bale, badaz bada errazin urten zu, eta hola nian iri... Osa, kode barren eman dintxeko dinot, partidakoa. Bale. Kode berria egingo duzu, Ia errazin urten da, ia mantetzen bada. Bai, ja, eta naiz. Eta niri ze parte dira, ber? Bale, bale. Osa, ez da maitzen, benetan. Ba, bestela bukatu eta kode berria sortuta, ez da. A ber, Ni bagare jolazten, tio. Bai, igual da errezen da kode barra zietxe izango da. Bai, bai, bai. Baina, kanpora. Nik ingo bat, edo ez zatek etxe igual? Nik ingo bat. Bai, ogoto. Kodea... Vale. Eshei TSO. Eshei TSO. Telegramen idatziko. Ai, txartain. Txarra sortut. Ai. Esan barriro mesa ez, aritz? Edo ez barri nizko, no? Telegramen, bal. Bai, Eshei TSO. No alazan, eh? Barruan. Bale, ja sortzi. Bota egin nago berriro? Akara falta da. Ah, ez oin berriz bi. Ah, bai? Ba ez dakit, kendu izatik. Nundik zabiltze ordenaioa, konsola... Ordenaioa. Zer raro. Batzuta ongertatzen zaite. Ba, igual izan batzarbitzaren zen kontu da, lista. Bitzen ja amargoz. Bale, ba... Azteko mandiot... Era guantatzen dorkun da, noi. Aurkoanen jende batei atera itezitzaion, eta ez dakit. Bai, baina batek esan man, ez? Wifi zen kontu zala, edo bere txekoa... Ai, ai, ai... Idoia, ustez... Hori da, hori da. Zaten zuna. Wifi arazoz euskara. Ai, bale, bale. Ez naukan eman da partidazteko.
Oh, partidak aukeratu itzazketzeak, ze mapa. Hori baina, kopuru ez, ez da? Alan dabe. Ez. Venga, venga, aurrera. Botatzen mazaituzte ho, esan. Oso ondo. Se envió de ir a base. Ni bien que no se han veído, ¿no? Me ha brotado. Si lo han dado, ¿no? Ana, ¿verdad? Eso es grato. Taspi clasificado en día, ¿eh? Ayuma. Iru cal... calera. Oh, mandua. ¿Se la da urgera salto diteko? Ala. Ni... mando mitza karratua jo ezkerreko botoiei. Jode, ez itzarto. Hore, Xa, Xbox zegoan X. Basta galtzeko? Eustekoa, jendea eustekoan berdina. Erre, ez? Baina ma. Gatillo. Jodi, hau zo zaila da, eh? Azkuiko gatilloa. Azberrientzako, eh? Ero egiten ez beti, zer? Negiten da salto, bera. Agarrete dago, eh. Ai, Bueno, nire katu dago flipa. Baina klasifik alta. Hala, Kenjire justu bera. Ez dut ulertzen nola pasatzen duzuen hau, eh. Osea, goian zabeten ansalto, eske ez dut ulertzen. Ia, ia, Osea, eta zein behar da, Elysian berriro salto? Itxero dira kontu, eh? Bibote. Bi bote inberditu Galizien. Ah, amigo. Ai, ama, ai, ama. Dakizutenak informazioa... Estu zua... Jakintza librea... Oh, bakarakin ere nahikoa da, eh? Hori da, etzuetan... Ondo hartzen maizu? Itxaron, hori da, hori da. Itxaron pixka bat eta gero ja... Bai. Bingo, de bingentari... Bingenta gero aurraka bat. Bia! Bia, bion, eldu eskutik, bia, guase biok. Iep! Berriro! Este un pasal de físico. Es que... Que fracaso. Ay, amor. Se lo manéis, vea toda la... Bueno, estará vendo la de los Cristo Hanchi, ¿sabes? Seguro estás que compensaten, ¿eh? Jolás, tío. Twitch Prime metí lor tu taco. Segui esan ez. Oh, pingüino ana. Txupito. Hago engorroto ditu. Bai, bai, bai. Bai, hau, txarra da. Ah, bueno, bi pingüino bakarra edo zazpi pertsonen zato. Ondo. Ah, ez iru. Ezkerreko maiu ziraitz, oh, nire kostatu zait baina. Zein markoa mantendu zapalduta, eh? Hori pixka jasarpena ba, ez? Bat emak pinguno hartuta gora junda. Ikusi indet. Hasi akumulatzen nahi da beha bagarrik hor. Bai. Bat, espare bat abiltza hor goiak. Aitota biok abiltza. Bai. Aritzu dauzkazu denak atzetik eta beste biak daude lasai bagarrik. Ja. Joe, airean. Iraitz zure ondo, eh? Bai, pero... Zan hon da baita horrorain ez dut ikusta. Hale, nik klasifikau da. Zorra ez da. Azkena falta da, puntua... Aitorri egin da atera, ozer. Bapatean... Ez da, aitor klasifikatu nola esan nuke. Ah, bale. Osa, iristo mazara egitea oztera ja klasifikatzen zara. Hori da, bai. Bai, eta desartu egiten zera. Bai. Uaz,
Iraitz eta Netfer antzeko. Netfer da, ematen du bakarri dao. Aia, eskape da, bai. Zeak ingoian puntuazioa ipintzen du. Behatzi eta ostetik adibidez, bat. Bai, bai. Ero pertsona bakizun nola pasatzea dituzun? Bai, bai. Gatilloan goiko ezkerreko, bai, bai. LB eta RB. Eske, bat batean norbaitek desagertu egin zan, eta... Digoiko aldien egonaz, eh? Horre errazin edaiti da ben pinguinan bilokunaz, da listo, arazori parik. Ja hori, batek bukatzen du, eta beste agartzen duzu, eta claro. Bakarrik egola izketzu pinguinoakin. Bakarra eliminatuko da. Yeah. Ba bai, boz geha, así que... Se, egara narit. Yes. Ya, hemen ba baina goio egan aida, eh? Egan ikusten azu? Bai. Ikusten zaitut, bai. Ba ez, hori ya... Zeta txapela egin dihoana. Trampakaz, eh? Trampak egin dihoan izan txitak aktibatuta. Txapelarekin... Neder. Ba, ez eta hartan ari, eh? Ba, ba, estaba Discorden. Egan aizan. Ez kanpora. Lander kanpora. Pero yo nuen espero, Lander. Zertazinaz. Estaban, aukerarik. Txupito. Txupito. Ia, nore zen bidea, zuzinekoan protagonizti hain. El Club del Salt... Ah, vale, hau klasikoa da. Aziratik, ja. Baina hiru barra daude, nik jolastu izan dudanetan beti izan bakarra. Aritz, aritzara pasatzen barra gainetik salto egin gabe? Ez, ez, hori guztiak, guztiak darle igual, laga dela esango nuke. Ja. Epa, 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 bi lurreti. bat bera. Bat eroida. Txapelduna. Uste da Aitor izan dala eroidana, ez? Bai, bai, uste. O Netfer, igual. Netfer, bai. Errazkin zure zina lurreti ziju zena? Bai, bai, ni nintzen besta lurreti zin nijoan. Bale. Kristo sortu eketetan ez zela eroi. Ah, vale, tubo. Ah, guay, no. Aritz. Gaizta geritan edo. Eu txio gargiteu. Este tira hasiko igual, baina eutziten dut.
Bueno, iruro klasifikatzen gea, eh? Hori, azteko sorpresinerik, ah, azteko. Buh. Ba, ez dakit, igual ez da buh, eh? Ida eripez. Ba, bai, izango da, ez? Bestela zenda zentzua, iru pertsonak. Promazioz kaxa. Hori da. Ba, hemos inari parek amen, eh? Vale. Zeta inarrezti joak alea? Josu. Es que, ez toga, ez burita esanka. Beroketa. Ja, hori sabe ardo. Ah, hau guapoa da. Plataformaten gaude. Eta disparatu ite izkiute objetuak. Eta eskibatu inberdia. Oztu dikutxinoz. Eta plataforma ere mugitzen da. Hoi da, plataforma ere pivotatik iten da. Eta guaztea. Gero nio me naiz, eh? Errazkin eusten duna. Adit! Ikusin den nire ana etortzen. Karma. Hori da. Lortu nahi nuna. Buen final esan garko du, ez? Auskal dago ez. Igual beste beroketa bat finala entzat. Bueno, pero que te va a cargar la neta mal. Ya piba dicen en goles, va. Va, es la final. Me estela y pinita en tu ronda final. Bueno, aún mostrada en esjo la astuta, a ver. O bestela que uke y te deu finala. Finala y te deu, taro atera y te deu, motzago y te go. Se estela... Ya, me ahora encarna de agueroco de barrer ese cartón en vergal lado, ahora ya no. Ni campo han badimanao, es. Pero... Bi hau egerten dagoen kodea zartu behar dut eta listo. Berdina zartu eta... Ah, bale, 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 ados. Hazer da, un morra amarillo bezer da? Bai, bai. Hoi da. Bueno, joku bera, beraz, que matean. Ja, bai, bai. Eta zer dago, bat bakarri funtzionatzen da bera? Usto pare bat ez. Bai. Bai, gutxi dira. Salta egin behar da, edo salta egin behar da, edo salta egin behar da. Momentu zerrazkin... Ez? Ui... Epa! Parekatuta, eh? Parekatuta, eh? Ue! Eldu! Azken momentuan... Ostras! Eldu! Ba, foto, finish! Ba, ez dakitu dakigun norkira bazi duen, eh? Errazkinek ze azaltzen da eskubian goian, lehen amaitu du nahi azaltzen zaio. Ah, bale. Ah, bale, bale. Misteri xa grazik izan dakitu, eh? Koroi babesela agertzen zaio. Hau baina atera zaitezte eta hartara... Txena, a ber, ez bau finala jartzen. Hori, hori. Ba, hori da. Ba, eta zaz. Ez du ipintzen, gaila. Bale, oen bingen egitenik egurra emango dugu orduan, ez? Hori da, hori da. Tokatzen da. Nila kanpo nao. Ani igual atera arnez. Eta ezen zartu dugu, kode berdu. Baina oin bota nengo zaituzte, ez? Bota zaituzte? Bai. Aitor falta datatza. Ez, jazta. Zer kode? Berria... Berria sortu berko dugu. Ah, bale. Borduan, hamen digabra finalea arte. Baina, baina. Ero kodea sortu, ez que ez da. Lehenago egiten dugu kodea, ez?
Aia finala zain iziritxiko, ez dakit gure. O bestela aukeratu show espezifikoak eta juten aparteak iten denak egonda. Bai, ikusi, idea oso ona. Hori posible baldin bada? Show espezifikoak? Bai, o, esan dezu lehen aukera ematen zizula partida batzuk aukeratzeko. Ba, mapa, konkretua. Hoi da, ba, suposatzen mapa hoi bakarri jolasko, iala. Baiten egu horri razeuna, irabazle eta jazta. Hoi da, iru hartu eta... Pero bat, ora, esaten da gana jazkin eda bat eta beti irabazle, irabazle. Ah, baitale. Iako de barretxe badau, eh? 0KVZB. Hori da. Ez dakitena jarri laizketen partida bakarra izatea. Ah, oh, basta gitz. 0KV? ZB. ZB. Bera, mapa guapoa da. Jende askokin ibiltzeko. Nik askena igual, eh? Jaur zuta erdi daro, jau. Bale, ia amarre daltzen garen mentxet. Bai. Baiz, ezken ninko desberdin egarri biltzeko arrezku horregeko. Bate mate galtze padan. Ja. Utsi beharko lizuke izerbitzari bat sortzen izena eta zeakin. Ja, bai. Aunque zea alokatu, bitu, ez zaigu importagu pagatzea atzalde bateatik eta alokatzen zut harta lasa ibiltzen zea danako. Falta zego iraitzez, ba? Apa, ez dainu. Opa. Opa. Kusien, erre legua. Jo. Ez bai, bera ondo baina hartien jolazten, bai, eh? Ah, vale. Aitor Phantom. Ah, vale, vale. Oh, por cierto. Zero K, V, Z, B. Ez da nion zukitzu lizen nun Outer Wilds? O... Zu izan zinean? Ez que aurreko nik usienio Outer Wildsa da, hola, VR-erako. Bueno, ez da, mod bada, no ofiziala. Da, ostra, euskeraz VR-en probatu erdet. Game Pass indiko zugan era, osa, que... Ba, ez dakit Game Passeko hai instalatu alko zain moda, badin bada. Oin bai, badiki aukeri, Osa, fitxategi normala dire, ialen hori, VP hori formatu raro aizaten zala, da, bai, oin bada biz suposatzen da. Vale, vale. Oh, bat atera da. Ez, listo. Hori beti ditzen dugu, hori amagotxu beti ditzen dugu, eh? Behatzi, amar hor, txak. Venga, bingo, no, gara, azetazion. Jende asko gina hau ja ez da inerreza. Hau zein behar da hemen. Hende eutxi. Aguanta, plataforman. Bingen ez dut eutxiko. Igen. Sí. Eso te gusta. Uy, uy. No me ha olvidado esta que soy tal. Vale, mapa único a esta, ¿eh? Ordan bi kalera juten dianean. Ordan holako mapa ezingo ditu jarri. Jarri ber ditut Iker, hostia. Abrazito que mate. Berdea betire azkar dikoa. Ah, ni lelengo. Hau, oh. Berdea azkar dikoa. Bai, berdea azkar zen dikoa. Oie! Zer dikitu dit? Kau. Ui lan. Teorian urrengo mapare berdina izan berreko luke. Buah. Bikustan da zentzu dian onak. Paketeak. Ja, berdina, baina pertsona desberdinekin. Bueno, hori espero ez, eh? Gizan behar zen, mapa guztiak danok. Bai. Baina, hemen ezin da, nola... Ez que geizki da, baina da. Bai, bai. Hori bentzat egon behar zen moduak, eh? Egon behar zen jolas moduak. Jarri ezake gero beste mapa... Bai, baina ezke partida harria sortu erko nuke. Elas, elas. Ahi ba, oin bi berde daude. Iru, iru, dos. Iru, iru. Hala, txo. Baina pixka dut. Horena, salto kade dutia demora guztia. Nik ikusi harri pinken den partida. Bera hori zara, Iker. Ah,
Así que berriro es. Ni sekula naiz pasau lehenengo fasetik, eh? Ni behar? Sekula, sekula. Miguel, zertu da. Salto, salto! Salto, salto! Iopa! Ez! Ahi, hau. Ui, ega, Miguel. Lander dairait. Horain lau o bost egin. Zein zina, Miguel, iesiten berdeari. Ez que hasien berdea eta garroxa batera zijoazen. Bezinen, beste zera. Ufa, oi. Ah, zu lokas. Utsunea gaude lurrean. Última ronda, bai? Hori ondo... Ata azkena, gainera. Mapa konkretua eta aukeratuzkio ondo da, zailtzen juten da, parte bakoitzetik bestera. Danak ez paseko da, barriña da. Kristanetako jokuan programazioa, eta gero partidak eta erabiltzeko. Eskaz. Venga, bine, ez erakota honetik, bale? Horrem este publikorekin nik ezin dute. Venga. Eldu, besarkatu bat adeztea. Torri. Ah, abraxito. Abraxito. Uepa. Zinda salto egin zulua zinda pasatu, ez? Bai, bateko abalin bada espazioa, bai, ala. Osa, bai, animarazu salto eta gero impulso. Aurrera, aurrera botatzea. Aurretaren ez arriskatuko. Estainua izlatuta gehatu da, bea bagarrik. Hau, eto berantzat? Ona eta txarra izalezke hori. Oh, errazkin ere baita. Pasatu zaio estaldera. Bikonez! Ui, Nefer. Ui. Ah, hori zi behar gozen dira. Hola. Ah, kapura bi. Ez! Eustagaitik. Eustagaitik. Jo, estaño. Ue, irabazla daiko, por fin. Ondo, ondo. Etor, ondo. Lehen biziko irabazlea. Denunciar al jugador. A ver, jarrikoet. Txupito. Harri hexagonia. Jo, bai, azkarriten deu partidain, eta segitu antzabete berriz, eta... Itxen beharrik ez, partia berria sortu berrik ez. Jazta ez, lantzatzen ega. Ordu eta goita bos minutu itxoiten, baina bueno. Bai, bai. Ni jolaztu bos minutu da, nera. Gero hori hauka jolaza baitare txarra, partia gazten pila atardatzeute. Kargatzen, eta ero animazio bat azirakoa. Behin ikusita animazioa ondo, baina gero ja... Unika hozuz pasatu behar ez da... Bi kalera doaz, azike pentsatze gero zailagoa izango dela. Ah, kakazak. Gandila azkena dira. Ai. Tendea konzentrauta da isilik, eh? Isila que salto. Ah, kakazara. Gero fijo barra hori bezalakoa pila daude. Da hori dala zeltazu. Behaten men bukaeran. No, que bukaeran, zer da, broma? Bukaeran horretu zio, aki. Inik eru eta atzera bai. Ez! Bueltak emateituen barra hori ez gustatzen, eh? Zerak esan du errebikin iskinara eltze zehara, osea... Baina, segun ze iskin. Segun ze iskina. Bingen oso zikin jolazten, eh? Horre, tio! Bultza egiten. Oke, zikin, ez diota rapatu inori eta, horren dik. Bultza. Joder, nire...
Miguel, gaixo! Hala. Joder, es saia, tú. Buah, también bate de acá. Barra bat vuelta acá. Zer da, broma? Ni horretate ya está. Buah, tan puta indi barra, caupa barra. Vale, neri be bulta indo esto. Baina ez bukara da. Aurren enviar eta ez. Zer garela, ona, kesan duzu? Kasa nola itea? Mandoan kruzetako direkzoak. Ez! Nik ezin dut joko honekin, eh? Bilin gizako bat, tio. Azkena, geratzen da. Zer, eta horrengo apainiko saia hauek izango dira, ala? Pentsatzet barra gehiago ongo iala, o azkar muituko iala, o... Ez, uste, variantetan ez dut barra gehiago, igual... Oh! Igual bentila gehiago jartzituzte barran orde zurrengoan. Venga, Miguel! Venga, Miguel! Amairu segundo. Inorez bat pasatzen, indira karrea. Venga, Miguel! Eba, zazpi segundu auskatzute bukara jatzeko, bolau. Ez, da bian! Bat, bat... Buah... Enaiz pasatu behin behin. Zer, Ike, zu bai ala? Hombre... Buah... Errex. Errex bai. A ver, baina divertido. Divertidona txarra izatea da. Ni gehien divertidona. Superazioa eta dira. Eba, superatzeko gero pasatzen behar. Eba? Mapa ezberdina da guain. Ah, bai? Bona, sin más. What the fuck? Esentzia berdina. Bueno, eti mapa honek bipertu nos año krasi izako ja gente gehiago da buenas. Bai. Esta nio entzuten zaizu? Oso baju, eh? Ni batzutan ez duzute ulertzen. Nik igoin behar izan dira volumena nere aldetik. Ai, nik ere jarri dira eta tope. Miguel, ez asemaki bat. Ez asemaki bat? Bi. Bi. Bera, bi. Toma, beste bat, beste bat. Bat, bat, bat. Jo, lehenengoan hainbeste arte, salta erbeta. Bat zerotik hasita zen, Iker. Ah, bale. Binarioan, ez? Ai. Ai. Ui. Ah. Kikua, itorren atzete guatia. Bai, bai. Ez. Quieto. Uf, gustu, gustu, eh? Iguztiak bultzatu dugu, eh? Iker, enakian zehuru nizartzen ditu alo ez da bazpare eldu indietan. Nire hiri eldu jat, ez daki zeintzan da, nire bazpare eldu. Enekinako zeintzan botoia asalto iteko, oza aurrera antza. Nire partida diko nena. Oh, no, no, no. Hau niretzako da, Champions. Hola, maia da formatu aproposa, ez? Hiru partida ditu da, ez? Ematen du, zein dakoan, mapa aukeratutakoan, jolaz hau eto da bilela. Bale, bale, zein bihar da? Ezer hori. Osa, hemen gehatzen naiz? Desaparezi iteituk. TNT-ran Minecrafteko zautzazu, berdin, berdin funtzionatzeu. Plataforma desagertzen duaz, bai, hori da. Eta lurra juten, hijoa. Bai, errexitzen ez ez zuek. A ver, Iker, me sedes, eh? Ah, caca. Caca. Zeran pixo daude? Pilla bat. Joa, eh.
Zein da hau? Ni? Ia izan hitz. Bai. Artu, artu, artu. Hor nola, zei zer hori? Ah, bera neu. Baina Iker, las. Ah? Ui, ba. Vamos a aplicar. Baina, maia, ma. No, caca! Bai, jokuntan garrantzitsua da mantentzea goian, baina gara igual Minecraften behintzat goian zaude eta erortzen zara beraino. Hemen bebai, eh? Eroitzen zera iru piso zeidan. Hori da, bera. Oi, kaka! Oh, ja azkenego pizoan. Urdina da azkenego pizoa. Aitor fuera. Honen aditea zure irratxua, ez? Bai. Bai, no meten zentzik ez da? Bai. Bai. Bai, honen bai. No. Ai, ama, ama. Mierda! Justo horretik pasta zai bat. Oh. Iker galitzu zara ez dugu gabe. Yes. Errazkine, grazio. Partia ona, eh? Partia ona, bai, bai, bai. Errazkine hau ez zer dia. Ah, nasez iskrit. Eh? Oizan? Una chorilla. Bueno, no, no, no. Oso ona. Bueno, se ve esto otra, Damián ya motivita, David. Ahí, ahí. Motivita... Me va a ir, venga, bat botakot, bat gehiago. Da, da, da. Ahí ya marchan da, ¿eh? Ahora chiquis todo el chat, ¿eh? Ah, va, es que no, ¿eh? Cuando ves te laco... Iru con la burchu, ¿eh? No ha quedado falta ahí, sortira que amargo chito que te... Gero. Ah, sí, sí, de tan. O sea, espide tan, más que el diseño. Faldo. Nik amaite erditan bazkaldu iat. Europa, Europa. Habi da, horario europeo. Bazpare hemen, bi buelta eman behar dira. Osa ez konfiatu lehenengo buelta ematen zuten. Abelde lehenengoan ez da. Lepizko buelta eman behar da, hi. Hau da lehen nataskatuta gabitu garen, hi, kerra, así que... Ai, egu trokoa. Zeinena eskina Ezio auditorena Assassin's Creed-ekoa, bate badauka. Ia hitzek ez, dauka. Ah, bai, egia, egia. Horretik egin dio igual bukatu duenean hori? Ez, ez, hori. Historia pasean sartu dute Assassin's Creed-eko gauzak. Adiez, eskinoi. Tarnun ba, bueno. Jolaza, erotzi zutenai pasea debalde emate jote? Bai. Bai, horreti dauka iraitzek ez, lehen kontatu diazu. Zeren pasea? Jo, se suposatzen dauzkala paseak ez, baina nik ez dakit nola doan. Ipidea ez. Zerdia dena, gauza estetikoak, oza estetikoak, o... Bai, oza ez dizu bentajek ematen jokoan. Oh! Barra horiek, bira, osea... Oh, klasifikatu egin nahiz! Zineste zina! Noke, ya bukatu zu? Opa, Damian! Bi vuelta dia, Damian! Ia, Iker, baina kapotik ez poan, barutik! Noke, barutik? Eskarragoa da kapotik, ez? Uff, ustu... Barutik eskarragoa da? Ez? Historikoa. Bota Iker, Iker. Ni bota egin die. Hau, bota, ez den esalkatu. Aritzen kulpa, zen nioan aritzekin eldu diot eta... Bai,
Eta nik heldu ja. Kodazo bat eman diak eta, osea. Zer hau, bueltaka? Ba, ez da, osea... Zer dira bueltak. Osa, bentilagaiok harrapatzen mezu, eroitez eta bai obai. Vale. Jumartza aurreaka, bentilagaiok harrapatu, eta obstakuloekin kontuz. Vale. Eta mogitu egiten da bentilagaiori? Bai. Ala, bai, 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 bai. Osa, gure atzetik anator. bai, aur. Vale, vale. Olako danetan jodo este. Ah, listo, bere, tan. Erori naiz eta qualified. Karo, ni erori naiz elako justu instante bat lehenago. Oh, Zin da besta erori dena, urdina? Estaño. Koba. Aita fanto. Oh, zea, Damian. Bai, bai. Eno eserrez klasifikatzen dagoen, finalera nio, eh? Al final ha ya. Es. Ah. Venga, Damián, zurekin gaude. Es que sí, se la conozco. Venga, también el partido que está. Bueno. Mapa hau ez detestautzen esta, eh? Sí, venga, vale. Egon martxa rebotatzen eta gero ezta gehiagoen rebotatzen gama elastikotan salto haundigo aitazu. Eta zaitu hartzea uzaietatik sartzen. Vale. Bi kolore da, hori da. Urrezko uzaiek ere daude, et, baina noiek bi punte matezkizute. Osa, urdinak bakarra eta urrezkoak bi. O naranjak, lo que sea. Hala, bai, hasta que estén. Damia, ¿se sentzea? Siraun. Bai. Payasoa. Ay, ma. Hala, payasoa. Payasoa, se eskinda hori. Zirkoko. Claro. Oh. A ver. Hala, bien. Tan el bardao, era. Naranja puto gaiao. Bai. Bi punto mate eskizu naranjak, baten arrast. Eta pasa berriz, ezin da zu berriz pasa? Ez, ez. Ah, que... Ezin da literal, que, osea, ezin da. Iker ja esploita anbila. Erazkinek den bat, zatu dio honi. Piskat. Bai. Hace abilizte, ja. Piskatez. Ahi, ma. Apurra. Piskatazko. Jode, errazkin klasifikau da, ja. Oh, besteak neko empata buta zaudet, eh? Amar, amaika, zazpi, amar... Ai. Venga, Damian, venga! Oh. Ala, lurrera ez. Baina, venga, Damian! Oie. Eba, amairu, no, ya? Bai, ondo, bai, ondo, mauz de tic, osea, bi falta, venga. Ah, bello, hortik, ez? Isto. Hala, ojo, vas a ver bi punto. Klasifika tienes, Eva. Ah, puntu egaitik. Biken, zein du? Amar. Ez ez Damian kalea juntzea, eh? Ez. Dai. Bai. Hala! Nefler, da, zelan berra, eh? Oaita esaten duria, beste bat. Ya está, ondo, ya. Eurren guanen ez klasifikako behin bez, así que, hola, beto. Zaporeo naki juteko, eh? Hori da. Ya, ikusi, bi ordu, ya. Hau bai azkena da, finala da. Super bol, eh? Euskera jarri dut. Bai, super bol. Jolaz hau itzuli alkoa? Ez dut uste, gero anti-cheateko lez, dozein artibo modifik ez gero ya guatik hartzen da. Ba, ben, igual ofizialki behirat den berkoa. Idaztea da, bera, jaiz. Zein bia da? Bomba gartu eta beste ibotak kanpora guteko bidu. Ah, vale. Nefler justu kanpora. Ero lurra ze juten da, desagertzen. Bomberman. Ema. Garai batega. Era, ja lurra zida desartzen. Lander eta jaskin zen. Ui. Ahi, ma.
Hori ona zan? Yes. Ah! Yes. Hori egin alda, eh? Hartza bultza kanpora, eh? Listo. Eta basi. Bombak zertako. Besakarekin. Bai. Zondo dago, eh? Bueno, gaztiak. Jodien gotzuetan. Bai. Arraitu erbazute Lander sortu zerbitzaria. Zerbitzaria partida. Ah, baina amarretzeate. Ya, yeah, igual... Has da dilla partida eta... Bueno, ya está, ezerretzat. Eta gero atera esaten nuen mañan. Ah, bueno. Nahi batzute... Ba, berrindu, berrindu. Ni bentsatela ya usut nahiko ebilin nahizela. Vale. Vale, borda. Urrungo baten berri zengo dugu. Ahí da.